Kirola bezalako aisialdiko ekintzak edo eskolatik kanpo egiten direnak euskaraz egiteak bere biziko garrantzia du. Garrantzitsua da halaber, haurrek kirol bat baino gehiago probatzea. Garaia iritsitakoan gustukoen dutena aukera dezaten. Gainera, kirola euskararentzako ez ezik haurren garapenerako ere ezinbesteko osagaia da. Elkarrenganako errespetua eta giza balioak lantzen dituelako besteak beste. Oarsoaldean, 12 urte arteko haur eta gazteei zuzenduriko udalen kirol eskaintza guztia euskaraz egiten da egun. Izan ere, honek garrantzia handia du, modu ludiko eta ez formalean ere euskararen erabilera bultzatzen baitu. Iraitzek